Oian Eder Euskararen Etxea, kultura eta euskara ardatz izango dituen proiektu baten lehenengo fasea izango da. Kafe Antzokiaren aldeko plataformak prestatutako proiektu baten lehenengo atala. Euskara sortzeko laborategia eta bertan egindakoaren erakusleio izan nahi du Oian Eder Euskararen Etxeak. Euskaraz bizitzeko aitzakiaz beteko dugun tokia izango da bertan komunikatzeko hainbat ekimen atonduko ditugu. Horrez gain jakina Gasteizko euskaldunen topaleku, topagune izan nahi du leku honek. Gasteizen sakabanatuta bizi garen euskaldunok gune erreferentzial bat behar dugu non euskararen erabilera bultzatuko dugun. Azken hamarkadetan izugarri igo da euskaldunen kopurua Gasteizen eta badelako garaia erabilerari tamaina bereko bultzada emateko. Gasteizko elebidunok harremanak euskeraz egiteko leku bat behar dugulako. Euskaraz arnasa egiteko leku bat behar dugulako. Euskeraz bizi nahi dugun gasteiztarrok horretarako aukera emango diguten espazioak, dinamikak eta izateko. Euskarazko kulturak agertoki duina izateko eta euskaldunok espazio erreferentzial eta kalitatezkoa izateko. Auzoko hizkuntz komunitatekin berdintasunean harremanak izateko. Alde zaharreko eta Gasteizko kultur bizitzari ekarpena egiteko. Euskaldunak, ia euskalduna direnak, etorkizunean euskaldunak izango direnak, elkargune duina, kalitatezkoa, bizia, dinamikoa izateko. Gasteizko adierazpenetako euskal hiztun guztientzat, bereziki gazteentzat. Kultura adierazpen ezberdinetan euskaraz sortu nahi duten guztientzat. Gasteizen aisialdia euskaraz bizi nahi dutenentzat. Euskal kultura eta euskara lantzen duten elkarte eta eragile guztientzat. Umentzat ere bai, hauentzat proiektuan espazio bat aurreikusi dugulako. Gasteizko Kafe Antzokiaren lehen fasea izango den Oian Eder Euskararen Etxeari bizia emanez, bertako praktikatik abiatuta gerora proiektuari osotasuna emango dion bidea zehaztuz, kultur programazio aberats eta anitza eskainiz, euskarazko kultur programazioa sortzeko espazioak eta aukerak bermatuz, sareak egunduz, Gasteizko euskalgintzako, kulturgintzako eta haratagoko jendea ere bai harremanetan jarriz, eragile desberdinen elkarlanaren bitartez autogestionuntz eta ahalik eta adostasun orokorren eruntz. Atarian jende multzo handiak baino gehiago talde txikiak irudikatzen ditugu. Sartu irteerak noiz behinka eginez. Goizetan hemen talde gazteak ibiliko dira batez ere, jende gaztea. Langabeak, ikasleak, eskola umeak ere izan daitezke. Arratsaldeetan berriz denetarik, tailerretan edo mediatekan dabiltzan gazteak, helduagoak ere bai, beren umeekin, ludotekara hurbiltutakoak, eta ilunabarrean berriz denetarik baitare, behar bada ohiko euskal hiztunak gehiago, eskaintza kulturalak erakarrita. Gasteiztarrontzat ispilu modukoa izan daitekela uste dugu. Euskaldunok nolako irudia ematen dugun adieraziko diguna.